Ikusentzuleok kontuan izanik programa honetako erreportari bizkaitar bakarra ni neu naizela, uste dut ailegatu dela ordua bizkaitartasunari edo zehatzago esateko bilbotartasunari gorazarre egiteko. Albo banatan dauzkat alde batetik Jennifer eta bestetik Rosalia Bilboko Miribilla auzoko La Kupula jatetzeko sukaldariak eta beraien espezialitatea hamburguesa erraldoia lagunok. Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Jennifer, nondik eta nora hamburguesa erraldoia hauek egiteko ideia? Honek oso amerikano ematen du, Gauza berri bat egin nahi genuen, Bilbon dena handia egiten dugu. Orduan, hamburguesa handia egin dugu. 3 tamainutako hamburguesak dituzue. Daukagu txikia single dena. Single, bigarrena Bilbao, eta hirugarrena txapela deitu diogu. Txapela, handiena. 30 zentimetroko hamburguesa. Eta, klaro, ogi puska honi haragia ere sartu beharko zaio, ezta? Behiko haragia. Behiaren haragia. Pieza bakoitza 400 gramu da. Orduan, 800 gramu. 800 gramo haragi. Bueno, nondik hasiko gara? Lehenengo eta behin, plantxara. Haragia egiten bai. Hau da gure osagai berezia. Kipula frijitua. Hemen ikusten ari gara, nola Rosalia arrautza botatzen ari dela. Eta irina ere bota dio. Eta irina, bai. Kurrusku horrekin, krokante horrekin. Bai. Oso. 3 hamburguesa preparatuko dugu. Singlea, Bilbokoa eta txapela. Orain pepinilloa. Pepinilloa, Rosalia. Orain urasa. Urasa edo letxuga. Eta tomatea. Orain gazta jarriko diogu. Orain gazta. Lehenengo, karo, haragia. 400 gramo doaz horre, Bai. Eta beste 400. Marik iskur eta 3 hartzak ipuinaren metafora bat ematen du honek. Baina oheak beharrean, hamburguesak erabili ditugu guk. Ze polita. Txikitik, handira. Orain gazta ipiniko du eta falta zaizkigu kipula. Bale, ados, Egin dugun kipula. Ze itxura, ze tamaina, itzelak hamburguesak, Bai. Txapela buruan eta ibili munduan. Niri txikiena tokatu zait. Baina hau txarto dago. Zure handia da. Bai. Bilbotar baten apetituak ez dauka parekorik, baina arratiar batenak zer esanik ez.